galdakao, zer intzan eta nonao. Herri bat noraino hasidan azaltzeko, ala beharrezkoa da bere iraganaren itzalez jastea. Galdakao, beharraren beharrez hasitako herria dugu. Harria dauka oinarrian, Eleiza zahar, jauregi barri eta torre zabala mesgarrietan. Galtzairua daroa sanetan, burdinazko gerriko estua urratu ebanetik, nasai aziguran. 19. mendearen amaieran, mugarri sendoak jarri ziran Galdakaoren azkunde eta aldaketa bidean. Alde batetik, la dinamita sortu zen Galdakaoren bihotzean, eta bestetik, la Josefina Usansolon. Industria jarduera horrek eragin handia izan dau herrian. Lantegietara beharren joatea, inguruko herrietatik eta kanpotik jentea etortea, etxeak eta zerbitzuak hornidu behar izatea, gizarte arloko zerbitzuak sortzea eta abar. Behar izanak dakarzan behar lekuak.